Etzan kasualitateaz altxatu, Eusko Alderdi Jeltzaleak altxatu zuen. Guk altxatu genduen hemen lehenengo aldiz Azkoitien ikurriña. Ikurrin zuri gorri berdea, horre implikatzen duen guztiakin. Gure ikurriña beti izan dalako zuri gorri berdea. Ez beste batzuna bezala, 1000 kolore eman dizkiotena, baina gurea beti izan da ikurrin zuri gorri berdea, 1907ko martxoaren 21. Ni pixkat momentu hartan jarri nahi zaituzte. Pixkat momentu hartan, begiak itxi eta pixkat momentu hartan jarri. 1907ko martxoako 21 hartan, Gipuzku mailako batzar ikaragarri bat ospatu zen hemen. Bakoitzarentzat bere garaiak izaten die zailenak, baina garai haiek ere benetan zailak ziren. Forua galdu berri ginen, eta Eusko Pizkunde mugimendu hortan, 1885an sortu zuen Sabino Aranak alderdia, Azkoitira, guzti hori 1907an iritsi zen. Garai hartan, atzo honitzen pixka kronika ikusten, Gipuzkun 8. batzokia izan ginen. Bizkaian 17 zeuden, eta Gasteizen bat, Gasteizkoa, barkatu, Araban bat, Gasteizkoa, eta beste bat urte hartan bertan irikitzear Iruñan. Beraz, ordutik hemen gaude, 1907tik. Baina historia atzegoti dator, eta hori baitere aipatu nahiko nuke tradizio politiko luze baten oinorde geralako. Kale hauetan bertan, hemendik 5-10 metrora, jaio esan beste, 1907 baino 100 urte lehenago, Valentin de Olano. Foruzale porrokatu izan zena. Beste Azkoitiko alkate, diputatu nagusi, eta Madriden Aitor izan da bezalaxe, hainbat urtetan diputatu. Diskurso bakarreko gizona deitua zen bera, foruen alde egin zuen borrokatuagatik. Pixka lehenago, bertakoa baita ere, Sever Maria de Munibe Euskal Herriko Adizkin elkartearen mugimendua sortu zuena. Honekin izan nahi duana da, tradizio luze baten katebegi gerala. Eta bidean esaten dugunean katea ez dela eten, hori dela esan nahi duguna. Bakoitzak, bere aginez, kate horrekin jarraitu dugula urtez urte bide bat egiten. Eta bidean ikusi da bezala, garai zailenei aurre eginez. 1907ko garai haiek, Errepublika garaiak. Goizean egin diogu omenalditxo bat, Julene Urzelairi, guretzat izeko Juleneri, eta behakin batea belaunaldi oso bati. Hemen atzean daukagun, Jose Antonio Agirre buru dela, ez da. Eta gero beste gari batzuk, hor ikusi ditugu, Xabier Arzelius bera Azkoitierra, edo Roman Zudupe gazte-gaztean, Aralarko lehengo irudi haietan, ez? Kate guzti horren kate begigera. Eta nik 3 hitzekin definituko nuke gure tradizio hori. Batetik, sinismena edo fedea edo sinismena, bakoitza nahi duen izena eman. Baina da, Euskadiren etorkizun hortan sinistea. Eta sinistea balio demokratikoekin, sinistea giza baloreekin. Segoz bada Euskadin sinistea, eta beste da nola. Eta nola hortan ere, guk beti egin dugu, demokrazia, giza eskubidea, gizatasunen aldeko apostu hori. Baina sinistuz, egoerarik zailedentan ere, Euskadiren etorkizun hortan sinistuz. Eta bestetik itxaropenarekin. Gure beste iziko batek esate omen zuen, abertzalea garai hartan, Errepublikako garai haietan, iziko alekain zuzen ere, leku batetik bestera juten ginenean, beti humoretzu, beti poses omen geunden. Eta txoferra etzan izango oso gure inguruko autobus hartako txoferra, eta ere esaten maitzen, jolin, hau beti guztua, hau beti esperantzakin. Ez diate inoiz ez lortuko, baina beti guztua eta beti esperantzakin. Nik hori azpimarratu nire baita ere, esperantza hori. Pixka gauzak perspektibakin ikustea, bide luzea da, baina bakoitza bere belaunaldi horri eutzi eta aurre egitea. Hor, Aitorrek bilera nagusien esan zituen hitzak errepikatzen ditut. Belaunaldi bakoitzari tanto bat egitea daukio. Eta ez dago adibida hobeto akartzeik Azkoitira baino, zemintxe gaude, konsejupean, eta konsejupean eman ditugu guk hainbat eta hainbat ordu, azkan dugunetan gutxiko, ze mundua baita ere zabaldu iten da, eta jendea ez da bakarrik pelotara dedikatzen, baina Azkoitik hainbat eta hainbat famili txapeldun eman ditu, konsejupeko pareta berezi horietan, hainbat eta hainbat urtez pelotan jardun diralako. Eta hori izen da, gure pelotaren katedrala. Berezitasun batekin, eskubiko pareta dauka, ez dauk eskarrekoa. Eta hor, habilidade bereziak atea ditu Azkoitiko pelotariak, gero ondoren, frontoi askoz ere handiagoetan eta jendetsuetan irabazteko. Eta hori ere adibesi nahi nuen, ez? Belaunaldi bakoitzari dagokio bere tantua, eta gurea hor dago. Eta azkenengoa, guzti hau ez da posible beste hitz nagusi bat gabe, ekintza gabe. Esan dut, fedea edo sinismena, esperantza eta ekintza. Lana eta lana, ez dago esterik. Azkenean, pelotari guztioik ere, lanez lortu zuten txapeldun izatea. Bakoitze badauzkagu gure habilidadeak, baina habilidadez gain, jardun imerda, lana imerda, eta erabakiak hartu behar dira. Zerbait tokatzen bazaigu, erabakiak hartzea da, eta lidergoak hartzea
gizarteak dituen problemei behar da bezala aurre egiteko. Eta horrein ere beste garai batzu bizi ditugu, garai zailak, garai komplikatuak, baina beste hainbat ere historian zehar bizi zen ditugu, eta guztietatik ondo atera gera. Eta azkenengo gauzatxo bat nabarmendu nahiko nuke. Eusko Alderdi Jeltzaleak, bai Azkoitin, bai Gipuzkoan eta bai Euskadin, hanka sartuko gendun, erabaki danak ez ziren onak izango, baina erabaki estrategikoetan, herri honentzako nagusiak izan diren erabakietan, herri hau ezur mamitu duten erabakietan, beti asmatu du Eusko Alderdi Jeltzalean. Bai Azkoitin, bai Gipuzkoan eta bai Euskadin. Eta nik, lasaitasun osoz, arrokeri gabe, baina arrotasun osoz hori aldarrekutu nahi dut. Aurrera begira ere, kapaz izango beralako, gai izango beralako, herri honei dituen problema berriei, modu berri batetan baita ere aurrea egiteko. Eta hori, batasunez, indarrez eta elkarrekin beti aurrera eginez. Eskerrik asko danoi, gora Azkoiti eta gora Euskadi askatuta. Azkoitiako etorkizuna EAJaren eskutik etorriko da, eta ezin ahaztu alderdi sendoa dugula, erabaki guztien atzean. Gipuzkoa batzarreko presidenteari emango diogu hitza orain. Zuekin, Euge Arrizabalaga. Eguardion guztioi. Gaur egun, zoragarria daukagu hegoaldi politia, zeru urdina. Zoritxarrez, atzo, jaso genuen berri batek gaurko egunari laino beltzak ere erazten dizkio. Batzoki aurrian, oantxe etorri aurretikan, minutu batetako isilunia egin dugu. Arantxa Zubizarretagatik laguna nuen, lankide, batzar nagusietan ere aldamenean, eseritzen zen. Aberri batzarreko kide ere izan da, orain dela oso gutxi arte, abertzale benetakoa lagun ona, zintzoa eta argi hitz egiten zuena. Ezin nuen gaurko hitzaldi hau hasi, bera aipatu gabe. Eskerrik asko benetan, Arantxa. Egin dezun guztiagatik. Herrigintzan egin dezun guztiagatik. Gaur, aspalditik dauka jakina Azkoitila batzukila, baina gaur batzoki berritua zabaltzen dugu. Eta bain kakotxak irekiko ditut, eta zertxo bait irakurri egingo dizuet. Badakizue zer den batzoki bat? Ez da bulego hutsa, Ez da eskaparate politiko bat bere horretan. Batzokia topagunea da. Herrigintzaren motorra. Batzokian hartzen dira erabakiak. Batzokian eztabaidatzen dugu gure artean. Hemen ospatuko ditugu gure garaipenak. Eta hemen aurkituko dugu indarra garai eta une zailetan. Batzokia elkarlana da. Auzolana, batzokia horixe da, eta batzokia herria bizirik mantentzeko borondatea da. Eta bain kakotxak izten ditut, hitzak ezpaidiran eriak. Aspaldidanikan neukanik mobilian jetzita, chat GPT edo izeneko aplikazioa, inteligentzia artifizialaren asko hitz egiten ari da honetaz, eta desde luego ni baino aurretik jendeak asko erabili du, nik ez naukan erabilita. Eta joan dan egunean jolasian hasi nintzen eta galdetu nion, aizu egingo altziazuke. PNV-ko jende normal batentzat zuk egingo zenukeen mitina, eta pum, segundu batean mitina eskuartian neukan. Irakurri nun eta pentsatu nun, zio gaizki. Are gehiago, orduan, hau guztia gaztelaniaz, gaztelaniaz ari ginen, chat GPT-tani. Esan zian, nahiko altzen nuke mitina egokitzia leku konkretu batetarako, eginkizun jakin baterako, eta esan nion, bai, moldatu jaso, Azkoitirako eta batzokiaren inauguraziorako. Pum, segundu batetara baneukan. Oantxe irakurri dizuedan hau besteak beste. Nire hortian gelditu, entzatu nuen, la letxe. Así que gauza batzuk ikasi ditut. Ikasi dut, chat GPT-ek badakilela zer den batzoki bat. Ikasi dut, chat GPT-ek euskeraz badakilela, ze Azkoitirako eskatu nionean, nik ezer esan gabe, euskeraz eman baizidan. Eta gainera euskera txukunian, eta ikasi dutena da, chat GPT-ek badakilela, Azkoitila, herri euskalduna dela, ez bakarrikan euskaraldian baizik, beti,
eta betirako. Eta aurreko aipatu dizuet, pixkat gauzak nola aldatzen ari direnaren adibide txiki bat edo jartzeagatik. Baliatu beharko ditugu, baliabide teknologiko berriak. Eta egingo dugu, beti egin degulako, orain artean ere halaxe egin degulako. Ze, beste batzuk ari dira plazaz esaten, beraiek boterera iristen direnean abanguardian jarriko dutela Gipuzkoa, eta entzuten diedan bakoitzian pentsatzen detena da, barkatu, baina Gipuzkoa abanguardian dago aspaldidanik. Hain zuzen, berrikuntza teknologikoan. Gipuzkoa da Euskal Herrian gehien inbertitzen duena berrikuntzan. Gipuzkoa da estatu guztiarekin alderatuta bikoiztu baino gehiago egiten duena berrikuntzako inbertsioa. Gipuzkoa da Europako bataz bestekoaren gainetik dagoen lurraldea berrikuntzaren inbertsioan. Eta hori ez da egun batetik bestera asmatzen. Hori egiten da urte luzetako lanaren ondorioz eta hor Eusko Alderdi Jeltzalea egon delako beti lidergoa eramanez. Eta batek esango du, ja ez da, PNV beti hori enpresa kontuekin eta horrelakoekin oso importantia dela. Baina ez da hori bakarrikan, Gipuzkoa dago abanguardia baita gizarte mailan ere. Gipuzkoako gizartea da desberdinkeria gutxien daukan bigarrengo gizartea Europa osoan. Bigarrengoa. Nik uste dut Eslovakia bakarrikan daukagula gainetik. Eta desde luego iruditzen zait, gainera Gipuzkoako bataz besteko bizitza maila ez dagoela hangoaren azpitik. Beraz, gu abanguardia gera. Eta izaten jarraituko dugu. Chat GPT aipatu dut eta ondo dago, baina gauza bat esaten dizuet. Euskitzek egin dizkizuen bertsoak askozez ederragoak dira Chat GPTek asmatu dezakeena baino. Hori esan da zorionak Azkoitiko alderdikide eta alderdizale guztiei. Batzoki berritu bat irekitzia albiste pozgarria dalako. Eta batzokia irekitziaz aparte, honea etorri aurretikan beste gauza bat egin dugu Asierrek ere aipatu duena eta historia guzti honei zentzua ematen diona eta da gure ikur nazionala altxatzea. Ikurrina altxatzea. Hori da gure aberriaren eta gure nazioaren ikurra. Izan ere simboloak batasuna adierazi nahi izaten dute eta oso ondo dakigu guk hori. Horregatik dakigu ikurrina dela Euskal Nazioaren ikurra. Eta Euskal Nazioa esaten dugunean, esaten dugu Araba, esaten dugu Bizkaia, Gipuzkoa, esaten dugu Nafarroa, eta esaten dugu Lapurdi eta Xuberoa. Eta beste batzuk, dabiltza etengabe, eta hau Nafarroarekiko begirune osoz esaten da, baina dabiltza etengabe aberri bakarra dutela esan, eta bi ikur astintzen. Benetan abertzale den batek hori ezin dezake ametitu. Aberri bakarra eta ikur bakarra, gurea ikurrina eta kitxo. Julene Urzelai barkatu Azpeitia Zumaiarra zan, buruan sartuta dauka, Julene Urzelai aipatu dezue eta lore eskaintza egin ere bai goizian eta oso ondo egina dago. Egokitu zait Gipuzko Burubatzarraren aurrenengo presidente emakumea izatia eta nire aurrenengo mitina hemen Azkoitian ematea, beraz ezin dut utzi aipatu gabe pasa. Ezin dut. Gerra aurretik emakume mitinlaririk apenas zegoen hartan, bera, emakume mitinlari handia izan zen. Bere aurrenengo interbentzioa nunbait hementxe Azkoitian izan zen, eta aurkeztu zituen, barkatu, ura ekartzia baten batek, Jose Antonio Agirre, eta Estepan Urkiaga Lauaxeta aurkeztu zituen, hemen, Azkoitian bere herrian. Eta gero, ibili izan, herriz herri, frontoiak betetzen eta plazak betetzen, eta txaloak jasotzen. Eta garai hartan, Eusko Alderdi Jeltzalearen pentsamentua zabaltzen, arrakasta handiarekin. Beraz, ohore, betirako,
zuri, Julene Urzelai, betirako. Eta Estepan Urkiaga Lauaxeta aipatu detela, aprobetxatuko dut Lauaxeta erreibindikatzeko. Lauaxeta kazetaria izan zen, bai? Poeta izan zen, abertzalea izan zen, gudaria izan zen. Eta frankistek fusilatu zuten. Usten dut, 88 urte beteko direla datorren hilian. Fusilatu zutenetik, fasistek, Gasteizko hilerrian. Lauaxeta kazetaria izan zen bai, baina Eusko Alderdi Jeltzaleko kazetaria izan zen. Lauaxeta poeta izan zen, baina Eusko Alderdi Jeltzaleko poeta izan zen. Abertzale Eusko Alderdi Jeltzaleko abertzale izan zen. Gudari Eusko Alderdi Jeltzaleko gudari izan zen. Eta hau errebindikatu nahi dut, ze ostegunian edo ostiralian usten dut, okerrespaldimanago, jaio zela lauki zen 120 urte bete direlako, eta hortikan zehar ikusi ditutelako, EH Bilduren paskinak, Lauaxetari bere jaiotze urte hurrena ospatzeko, eskainitako ekitaldi bat antolatu dutela adieraziz. Eta ikusita ezker abertzaleak azkenengo aspaldiko honetan daraman bilakaeraren velocidade ultrasonikoa, deskuidatzerako pentsatuko dute frankistek, fasistek afusilatu zutela EH Bilduren ikurra esku batean eta Nafarroako bandera bestean. Ez dut uste, inolako ikurrik izan zuenik eskuartean, baina bada ezpada akordazi nahi izan diet, Lauaxeta izatekotan, banderaren bat eskuartean eukitzekotan momentu hartan, ikurrina, gure ikurrina izango zuela. Baina ez da bakarrikan EH Bildukoei hori nahi dietela akordarazi, Hasierrek ere zuei jardun dizue termino antzekotan, eta zuei ere akordarazi nahi dizuet gure erreferenteak ezagutzearen garrantzia. Oso handia bai da garrantzi hori. Sarritan esaten dugu, eta Hasierre berak esan du ez, katea ez da eten esaten dugu, mitinetan eta ekitaldietan, deno gera kate horren kate begi eta ondo esana dago. Esaten dugu izan zirelako gera, eta geralako izango dira, eta oso ondo dago hori esatia. Baina esate hutsarekin ez du balio. Gure historia ezagutu egin behar dugu. Gure idearioa ezagutu egin behar dugu. Gure proiektu politikoa, gure ideologia eta gure erreferenteak ezagutu egin behar ditugu. Eta batzukiak gauza askotarako daude. Dago gaur egungo politikaz hitz egiteko, etorkizuneko proiektuetaz hitz egiteko, hauteskunde kanpainak antolatzeko, festa giroko ekitaldiak antolatzeko, gauza askotarako daude batzukiak, baina baita daude, aipatu dizuedan hori lantzeko. Alegia, gure izatearen nundik norakoa ahaldan ondoen ezagutzeko, eta kultura politikoa naturaltasunez gure inguruan ahaldan neurririk handienean zabaltzeko. Batzukia aipatu dut, eta orain dela pare bat hilabete edo egon nintzen hemen askoitxiko batzukian azkenengo aldiz, Bailarako hainbat alderdikiderekin eduki gendun lansaio batian, eta egia esan oso gustora egon ginen, neu bintzatela egon nintzen, interesgarria izan zen, eta galderak ez, sortu ziren, eta galdera guztien artean bat egon zen, arrezkerostikan buruan sartuta daukadana. Eta galdera esan, gure alderdikide batek egin zidana. Bale, baina hain gaur egun 20 urte edo 25 urte daukan gazte bati, alegia kultura politikoa handiegirik ez daukan gazte bati, zuk nola esplikatuko zenioke gu eta EH Bilduren aldea zein den edo, alegia zergatik aukeratu behar duen Eusko Alderdi Jeltzalea eta ez EH Bildu. Eta zer pentsatu eman dit galdera horrek, zergatik bi arrazoiengatik. Bat, haiek ere gainontzeko guztiok bezalaxe iragana dute, baina ez zaie interesatzen iragan hori ezagutaraztea alderantziz eskutatzen dabiltza. Etengabe. Eta beraien iragana eskutatzen dutela eta geuri ere, geuria errebindikatzea debekatu bezala egiten digute. Guk gure iragana, gure ibilbidea errebindikatzen baldin badegu, nunbait atzera begiratzen degulako edo hori diote behintzat.
Eta beraz, aurrenengo arrazoia. Bigarrengo arrazoia, kamuflaje estrategian dabiltzala. Zer esan nahi dut honekin? Hauek hausnarketa bat egin dute, nunbait, fororen batian, begiratu dute ingurura, eta bere buruari galdetu diote. Hainbeste urtean, orain artean, zein izan da formula politiko arrakastatsuena, eta nunbait erantzuna izan da PNV, eta orduan, konklusion erraza. Orduan, mozorrotu gaitezen, PNV-koak izango bagina, ea gure posizioak hobetzen ditugun. Nik uste dut, nabarmena dela hori horrela egiten ari direla. Hain zuzen oin dela, ez dakit, denbora gutxi, EH Bilduko Gipuzkoako buruak elkarrizketa bat eskaini zuen eta, irakurri egin nuen. Eta irakurri nituen, hola, esaten zituenak motxian. Industria jartzen dugu ongizatearen oinarrian. Zanun, komo me suena? Industriak bermatu du beti aberastasuna, komo me suena? Zerbitzu publiko indartsuak edukitzeko, kantida, me suena? Zenbat aldiz ez ote dugu esan guk, gaur arte, eta mendikan aurrea ere, justu hause, mezu hau. Ez da hola, banatzerik sortzen ez den aberastasuna. Gure zerbitzu publikoek eta politika publikoek aberastasuna sortu behar baldin badute, aberastasun hori sortu egin behar dela, eta horren iturririk onena eta nagusia industria dela. Zenbat aldiz ez ote dugu hori esan guk. Are gehiago dizion EH Bilduko buruak, euskararen defentsan atzera pausorik ez. Eta esan, erabat ados, zenbat aldiz ez ote dugu guk hori izan. Berez, guk gehiago esaten dugu. Atzera pausorik ez, izategotan aurrera pausuak beti. Gero, estatus berria aipatzen du eta esaten du, bai, gradualki lortuko dugu estatus berria, gradualki. Hori berria dute, Guk ez, guk aspaldikoa. Helmuga garbia eduki behar da eta helmugarantz pausoak eman. Zenbat aldiz ez ote dugu guk horixe esan. Bata bestearen atzetik. Botatzen dituzten mezuak dira copyrighta kobratu beharko genieke, egia esan dizuet. Baina guain botu arrantzan egiteko asmotan dabiltza eta horretarako kamuflaje estrategia aplikatu beharra daukate. Eta gauza bat esango dizuet, kamuflajea ez dakit eraginkorra izango zaien, baina gauza bat badakit. Benetakotasuna kanpoan uzten duen estrategia dela. Eta amaitzen juteko, gehiagin luzatzen ari naizelako, ez ditut kontrolatzen oso ondo denporak, eskatu goiazu, Hau dena esan eta gero batek esango du, bai, baina orduan diferentziari bat dago, hoxe dauzkagula diferentziak asko. Asko, eta baina aipatuko ditut gutxi batzuk, baina hortik anaratago asko daude. Bat, gu ez gera kamuflatzen. Ez gera sekula kamuflatu. Ez gera kamuflatuko. Gu gera garena eta kitxo, alegia, egia eta benetakotasuna. Guk ez daukagu ezer eskutatzeko. Alderantziz, harrokeriari gabe baino harrotasunez erreibindikatu egiten dugu gure orain arteko ibilbidea. Ez daukagu inolako lotsarik horretarako gehiago. Gure ibilbide horrek gaurkotasuna eta baita etorkizuna ere abalatu egiten digulako. Guk etorkizuneko proiekturik onena degulako. Beste alde bat, guk populismoari aurre egiten diogu. Ez gea sartzen joku zikin horretan. Populismoari beti aurre. Izan eskubikoa populismoa, izan ezkerrekoa populismoa. Populismoaren aurrean tresna bakarra ezagutzen dugu eta da herriari egila esatia. Eta gainera baloreak dauzkagu, Asierrek ere aipatu du. Benetako baloreak. Maigainean jartzen ditugunak, beti. Inoiz eskutatzen ez ditugunak. Demokrazian sinisten degula esaten degunean, sinisten degulako da. Jendeari eta herriari eta banakoakoari errespetua diagula esaten degunean, errespetatu egiten ditugulako da.
giza eskubide guztien defensa egiten degula, esaten degunean, beti egin degulako da, egiten degulako da, eta egingo degulako da. Eta gainera egiten dugu hemen, eta egiten dugu kanpuan, eta egiten dugu bazter guztietan. Eta horrela, gaur egun, ugaritzen ari den jendilaje klase horren aurrian, alegia mutur bateko zeinbesteko tirano eta totalitario eta antzeko jende guzti honen aurrian Eusko Alderdi Jeltzaleak demokrazia eta giza eskubideak defendatzen ditu. Orain, beti bezala. Eta guri, berdin zaigu, hala pentsatzen degulako, Trump impresentable bat dela esatia, edo Putinen ankerkeria bere Ukrainiako inbazio horretan salatzia, edo Maduroren erregimena antidemokratikoa dela erabat eta herriari kalte sortzen diona esatia, edo Hamasek urrian egin zuena arbuiatzia gure indar guztiarekin, edo Netanyahu gaur egun Gazan egiten ari dena onartezina, salagarria eta naskagarria dela esatia. Gu guztien aurrean lotsari gabe azaltzen garelako egia esanez. Eta beste batzuk selektiboagoak dira beraien planteamentuetan. Eta aprobetxatzen dut, eta honekin bukatzen dut, zuen guztion izenean, usten badiazue, ikusten ari garena onartezina delako, Netanyahu gogor salatuz. Exigituz, armak utz ditzala, eta bombak ez ditzala gehiago bota Gazako herriaren kontra. Exigituz, laguntza humanitarioari bide utz diezaiola. Ez dezala herria gozez hiltzen. Laga, esan behar nun, laga ez, horretan dabileta aktiboki. Erabat gure argullo, gure mespretzu, gure salaketa gogorren adierazi nahiko nuke. Eta era berean, Europako Batasunari ere eskatu, orain artean baino irmoago ibili dadila bere ekintzetan eta inplikatu dadila Gazan eta Palestinan orokorrian bakea lortzerakoan. Guk bakea eskatzen degulako han, eskatzen degulako Ukrainian eta eskatzen degulako mundu zabalean. Gora Azkoitia, gora Eusko Alderdi Jeltzalea, gora Euskadi askatuta. Alderdi indar berritua daukagu maila eta zentzu guztietan. Alderdi berritua egungo arazoei irtenbidea emateko prest dagoena. Eta guztiaren lidergoan Euskadi Buru Batzarreko presidentea. Zuekin Aitor Esteban. Txalo handia berarentzat. Egunon Azkoitia. Eta eskerrik asko, batzukiaren irekierara hurbiltzeagaitik. Abertzaletasunaren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen historian Azkoitia esateak erro sakoneko esangura dakarkigu burura, espairik gabe. Azkoitia esatea, Xabier Arzalluz eta Roman Zudupe esatea da, EBBko bi lehendakari. Azkoitia esatea Kandido Alberdi da. Azkoitiko lehenengo Uriburu Batzarreko lehendakaria 1907. Eta baita ere, Jose Joakin Egaña, herriko lehenengo gudari hila. Azkoitia esatea, lehen aipatu dugun bezala, Julene Uzelai aipatzea da, ekintzaile jeltzalea eta islari trebea, atzerritik ere, Euskadiren bitartez, bere abotzaz, Frankoren menpeko Euskal Herrian zeudenei itxaropena eta indarra eman zizkiena. Azkoitia, transizio denboretan, zerutxon egiten ziren lehenengo batzarraz gogoratzea da. Eta 1978tik Euskitze familiak utzitako entreplanta baten egiten zirenak. Lehenengo batzokia, lehen aipatu dan bezala 1981 zabaldu ahal izan arte. Azkoitia esatea, Arantxa Zubizarreta da, goian bego eta betiko gure bihotzetan. Azkoitia esatea, Azkoitia esatea euskera esatea da.
Vicenta Mogel, euskeraz idatzi zuen lehenengo emakumea, Berton jaioa, bere izena, herriko emakume jeltzalek sorturiko kultura elkarte batek daukana. Hain zuzen be, Bilbon, ekainaren bostean, egingo den klasikoen etenik gabeko irakurraldiak Vicenta Mogel izango du protagonista bere Ipuilonak liburuarekin. Euskaraldiaren azken eguna dugu gaurkoa. Eta guretzat hain kutuna dan euskera partidu garrantzitsua jokatzen du datorren asteartean. Europar batasunak euskararen ofizialtasuna onartu dezan. Gure hizkuntzaren normaltasunerako bidean eta gure nazioaren ezagutzarako urrats erraldoia izango litzateke eura. Erabakia hartzean, nik uste dut euskera Europako hizkuntzarik zaharrena dela kontutan hartu behar luketela. Hizkuntza indoeuropearrak heldu horretik Berton bazegoen euskera. Horrexegatik, euskararen ofizialtasunaren aurka PPek Bruselan egiten duen eta egiten jarraitzen duen kanpaina basatia lotsagarria da, onartezina benetan. Bere burua foralistatzat omen duen eta gure herriaren ordezkaritza nahi omen duen edonoren aldetik jokaera hau desoekoia bakarrik ez. Guztiz onartezina da. Bere ideologia edo naziotasun sentimendua zein nahi dala ezin daiteke inor egon euskerak beste hizkuntzen maila eta erabilpena lortzearen aurka. Etzi euskaldunentzako ez ospakizun eguna izan leiteke, oso garrantzitsua. Ofizialtasunak aurrera egin dezan itxaropena dugu Eusko Alderdi Jeltzalean. Euskera gure arima dalako, gure nortasun ikurra, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Bruselan, Madrilen, Parisen, naiz Euskadin edozein erasotik aldeztuko du. Se dicen foralistas y luego presentan un recurso para evitar que las diputaciones vascas puedan designar a los secretarios o a los interventores de los ayuntamientos, tal y como se venía haciendo tradicionalmente. El PP, foralistas de boquilla, lo que son es unos demoledores del fuero. Así es, el Partido Popular se está distinguiendo por embestir contra el PNV una y otra vez, sin provocación alguna, y creo que se está equivocando. Habréis leído o escuchado cómo pretenden impulsar un cambio en la ley electoral para que no podamos tener representación en el Parlamento Europeo. Dicen que España debe reformar la ley para poner un umbral mínimo de votos si se quiere obtener un escaño en el Parlamento Europeo. De esta manera, lo que pretenden es imposibilitar que tengamos representación, porque nuestro pueblo es un porcentaje pequeño de votantes en una circunscripción única, que lo es para todo el Estado. Pero lo que no dicen es que Europa también señala que en su lugar pueden crearse circunscripciones autonómicas, como las tienen en Bélgica, en Irlanda o en la centralista Francia, pero eso no quieren permitirlo. La cuestión es que no nos quieren en el Parlamento Europeo, quieren negar nuestra existencia, tapar lo que les molesta, que hay una voz del PNV para reivindicar que somos una nación diferente. Quieren anular la voz de un partido que se ha distinguido siempre por estar presente desde el inicio en la gestación europea, a través de los nuevos equipos internacionales de la democracia cristiana, mientras en aquellos años los predecesores de otros gobernaban una dictadura. Somos europeos, vamos a seguir construyendo Europa y estando presentes en todos aquellos lugares en los que este país tenga algo en juego. Y decía antes que el 27 de mayo puede ser un gran día. Pero vamos a tener otro día importante. Urriña gora beti. Beitu, Espainiarrak aipatu eta haize bola da. Jarrimen. Azkenen nik eutzik errotzatala.
Bueno, esaten eutzuen, el día 27 puede ser un gran día, pero vamos a tener otro día importante, la semana siguiente. Por primera vez, la selección vasca de pelota disputará un torneo oficial internacional. Un paso enorme, enorme. No os podéis imaginar lo que ha habido que trabajar para esto. No solo cambiando la ley, sino superando todas las trabas administrativas y dificultades y presiones políticas que se han sucedido, además desde diversos frentes. Va a ser un hito del que estamos tremendamente orgullosos y orgullosas. Pero conviene aclarar un par de cosas. El PP ha vuelto a destacarse en querer impedir la presencia de nuestra selección. Una vergüenza, sí, pero por desgracia nada nuevo. La sorpresa viene con quienes, seguro, que intentan ponerse también medallas estos días, pero que no os engañen. EH Bildu no apoyó la ley que permite a nuestra selección competir internacionalmente, se abstuvo, y eso también es una vergüenza. En una semana vamos a disfrutar viendo a la selección vasca competir internacionalmente, y este país vibrará con ella, y eso, quien lo ha conseguido, es el Partido Nacionalista Vasco, y solo el Partido Nacionalista Vasco. Aste honetan erabidetan, ondarrezko ekaitz txiki bat eduki dugu Eusko Jaurlaritzaren ustezko sendotasun faltaz. Uste hori egiatik urrun dago. Eztabaidagai izan diren gaiak ezin ditu Euskadik arautu be. Danak dakitenez, Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Autogobernua beti defendatuko. Moncloan nor dagoen begiratu barik, beti. Baina elkarrizketarako irekita dagoen alderdia garago. Eta orain, unibertsitateko dekretua aldatzeko akordio batera heldu badira Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua zentzuzko arrazoiak eukiko genituela badirudi, ezta? Eusko Jaurlaritzan elkarlana ondo josita dago. Eta kudeak eta ona, egunero. Eta nabaritzen da, gobernu egitarau bat dago, eta ari atxikirik diardu. Eusko Jaurlaritzaren kudeak eta eremuan ez dago desadostasunak. Somos el Partido Nacionalista Vasco, y el Partido Nacionalista Vasco es un partido que afronta los retos. No los esquiva, ni envuelve en palabrería. Y lo hacemos sin dogmatismos y con responsabilidad, en todos los ámbitos, también ante el reto migratorio. Es un asunto delicado, pero al que hay que hincarle el diente. Y en el ámbito regulatorio del Estado, que es quien tiene las competencias, sí tenemos discrepancias, y así se lo hemos manifestado al gobierno español pública y privadamente. Si por algo se ha distinguido Euskadi es por ser un país acogedor, y las políticas impulsadas por el PNV han sido modelo para muchas otras instituciones. De hecho, hacemos frente a nuestras responsabilidades a diferencia de otras comunidades autónomas. Nuestro pueblo ha tenido que emigrar, a veces por necesidades económicas, otras por persecución política. No lo olvidemos nunca. La sociedad vasca hoy contempla cómo en un mundo de desigualdades y plagado de conflictos violentos, los desplazamientos de población alcanzan cifras considerables. Y ello nos interpela y plantea un reto de integración de gentes venidas de muy diversos lugares y culturas. Tenemos el convencimiento que el mejor vehículo de integración en una sociedad es el trabajo. Y esto lo entiende y acepta todo el mundo, tanto el migrante como el autóctono. En primer lugar, porque eso es lo que busca la mayor parte de la gente que llega a otro país. Integrarse. Eusko Alderdi Jeltzaleak eutsiko dautzu ikurriñari. Eta herri honen berjabetasunari.
esaten zuen, eso es lo que busca trabajar la mayor parte de la gente que llega a otro país. Porque además integrar a través del trabajo es dar dignidad, acabar con los abusos laborales, aflorando la economía sumergida en la que malviven muchísimos migrantes que por su situación administrativa no pueden ser contratados formalmente. Integrar a través del trabajo es contribuir a esta sociedad en lo económico, pero también en lo social. Es convivir, es eliminar guetos. Por eso seguiremos diciendo que el trabajo es la vía de enganche para afrontar el reto migratorio. Lana eta integrazio borondatea. Erregularizazio bat zilegi da, bai. Eta beharrezkoa. Eta bertan giza eskubidezko salbuespena jaso daitezke, baina erregularizazioa batez bere lanarekin lotuta egon behar da. Lege tresnak estatuaren eskuetan daude gaur. Atzerritar araudiak estatuak onartu eta kudeatzen ditu. Erregularizazio orokorra egitea ezkerreko partiduek eta gobernuak iragartzen duten bezala ez da irtenbidea. Ez da irtenbidea ere ostrukak bezala burua lurpean eskutatzea. Bilduri ez diet oraindik txintik ere entzun gai honi buruz. Ez dakigu ze asmo duen, ez da duenik ere. Ezebez, behatz puntetan dabiltz azaleko esanekin. Hauek ez dira bustitzen dutxan be. Eta alderdikideok lagunok ondo goaz, benetan. Euskadi está avanzando bien. Los indicadores mejoran tras la grave crisis provocada por la pandemia. Habrá quien quiera pescar en río revuelto, claro, como Bildu y el Partido Popular. Pero la realidad es cerca. El acuerdo de coalición en Euskadi funciona bien, es firme y está definido en un documento público y detallado. Que dos partidos discrepen en materias que van más allá del acuerdo programático o que competen a otra administración es lógico y posible. Y el PNV ganó las elecciones. Y va a seguir presidiendo y gobernando este país, para seguir llevándolo a mayores cotas de bienestar y autogobierno. Y lo haremos desde el diálogo y la prudencia, pero también desde la responsabilidad, lo que supone afrontar de cara y sin palabrería los retos presentes y futuros, tratando de dar respuestas a esta sociedad y explicándolas, y estar en constante diálogo con la ciudadanía. Eso es lo que la gente espera de la política y eso es lo que vamos a hacer. Indartzu gaude, badakigu nortzuk eta zer garan, badakigu zelan Euskadi gura dugun etorkizunean, gure eredua abertzalea, euskalduna, europearra, aurrerakoia, giza eskubideen aldekoa, politikan zentratua, ekonomiaren sustatzailea eta bere buruaren jabea dan Euskadi. Horixe da gure eredua. Zorionak, Azkoitiko jelkide guztiei batzokia eraberritzea gaitik. Zorionak, zuen arbasoen ondorengo zintzoak izatearren. Eta eskerrik asko datozen urteotan, zuetariko bakoitzak zareten guztia emateko prest zaudetelako. Aberria eta alderdiaren alde. Gora Euskadi askatuta! Orain zu,